Y seguimos adelante en esta... Eta aurrera goaz, Wikinarekin, Wikin TVn, aste honetan, aipatzen ari gara nolako harremana daukagun gizakiok teknologiarekin. Evoluzionatu aldu, aldatu alda, norantz aldatu da. Pandemiaren eraginez, alda, baute dira beste puntu batzuk nolabait persona eta teknologien arteko eszenario hibrido honetan bilakaera bultzatu duena. Horretaz, ari gara eztabaidatzen eta ikasten Wikin aste honetan. Eta gaur aukera polita daukagu, hain zuzen ere teknologiak gure egungo gizartean duen garrantziari buruz hitz egiteko, eta horretarako gurekin Jorge Barrero daukagu, Kotek Fundazioko zuzendari nagusia, pertsona honek esperientzia handia dauka eta enpresen dinamizaziorako lotuta egon da, konsultore bezala, divulgatzaile bezala, zientzialari bezala, teknologiaren transferentzian eta gainera berarekin eukiko dugu gertakari presentzial batean. Jorge Barrero, egunon. Bai, egunon eta eskerrik asko gonbidapenagatik oso aste interesgarria izango da. Bai, plazer handia izango da, lehendabizi hemen Wikin TVn edukitzea zu eta baita zurekin egon alizatea mai inguruetako batean. Bueno, pixkat, zer da zehazki Kotek Fundazioa? Kotek Fundazioa erakunde publiko-pribatua da, baina enpresen pisu handiarekin, eta saiatzen gara berrikuntza bultzatzen Espainian. Hori da fundazioak azkenengo 30 urte hauetan egiten duen lana. Oraingo lantaldeak 5 urte daramatza, eta 5 urte hauetan guk, guretzat berrikuntza da ezagutzan oinarritutako aldaketa guztia. Ezagutza guztia ez da beti ezagutza zientifikoa eta ikuspegi horrekin lan egiten dugu berrikuntzari begira. Definizio hori pixka bat bilatzen baduzu Koteken, garbi daukazue, zuen leitmotiv delakoan eta berrikuntzarekin zer ikusi duen guztia besarkatzen du. Jorgezuk parte hartuko duzu Wikineko jardunaldi batean, talentu eta gaitasunei buruzko mainguru batean, hain zuzen ere talentua garatzeko estrategiak aipatzeko edo lan egiteko gai horren inguruan. Zure ustez, nolako estrategiak beharko dira etorkizuneko talentua garatzeko? Begira, Kotekek badu definizio bat hain zuzen ere berrikuntzari buruz eta talentuaren kasuan hitzaren etimologiari begiratu beharko genioke. Badakizu talentua hasieran txanpon bat zen, Biblian agertzen da, talentuen parabola agertzen da. Ematen zaizun zerbait eta aprobetxatu dezakezune, baina baita elperrik galdu ere. Beraz, talentua, txampona bezala, dirua bezala, inbertitu daiteke, erabili daiteke, gastatu daiteke. Eta gaur egun hitzari ematen diogun zentzuan gauza berbera da. Hau da, estrategia egoki batean, kontuan izan behar da, ondo erabiltzen ez den talentua, alperri galtzen dela. Eta horregatik guk fundazioan, adibidez, lurralde bakoitzaren gaitasunei buruzko azterketak egiten ditugunean, talentuaren garapenerako, esaten dugu landu behar dela, hazi behar dela, erakarri behar dela, eta eutsi behar zaiola, ardatzoiek euki behar dira estrategian. Sustapen sozietatearen helburuak dira horiek azken batean, ez bakarrik erakarri, baizik eta landu eta zaindu, batez ere talentu lokala batzutan eusten ere oso zaila baita. Bai, zaila da, eusten, baina susmoa dut Donostian, arazo gutxiago dauzkazuela horretarako. Nik uste dut hiri batek jokatu behar duen zuzen ere abantaila horrekin, alegia, bizi kalitatearekin, horri esker errazagoa izango baita seguruenik zuen lurraldearentzat jende horri eutsi alizatea, bestaleko batzuetan baino errazasun gehiagorekin. Nik beti aipatzen du gertatzen zen industria iraultzekin, azkenik lantegiak non kokatzen ziren, ura, lehengai ugariak, ikatza zegoen lekuetan kokatzen ziren, eta gaur egon
iraultzaren lehengai nagusia pertsonak eta talentua dira, beraz, pertsonei bizi garapen interesgarri bat ematen dieten lekuek abantaila handiagoa izango dute. Gogoratuko ditutzuk Valentzian esan dako batzuk, jardunaldi batean esan zenuen, administrazio publikoaren erronka talentua erakartzea eta atxikitzea dela, gero eta baldintzan zailagoetan, bide batez hori erronka ikargarria da, ez? Bai, sektore publikoek baditu desabantaila batzuk, sektore pribatuaren aldean. Batetik, gure mendebaldeko kulturan badago azken hamarkadotan badagoleko mespretsu bat talentuarekiko ekintzailetzaren mitoa edo mundua aldatzen ari diren gazteak alor pribatuan dihardutela, alako garaje batetik edo nik uste dut hori historiaren zati bat besterik ez dela. Zeren eta alor publikoko talenturik gabe ekintzailetza hori ere zen posible izango, seguraski, orduan. Nik uste dut enplegu publikoaren irudi aldatu beharra dagoela, batetik, eta seguraski aldatu beharko dugu pertsonak aukeratzeko erabiltzen den modua, edo karrerak garatzeko modua, edo baita enplegatu publikoei ordainsari emateko modua ere bai. Behar bada hori bilatu behar horretarako konponbide bat, ireten bide bat, talentua erakartzeko alor publikora. Ezin baldin badugu hori lortu, alor publikora talentua iritsi, orduan alor publikoa irrelevantzian eroriko da. Bai, eta hori arriskutsua izango litzateke noski. Fundazioak esan digu zer den berrikuntza, nolabait definitzen ari gara zer den ekosistema egokia talentua atxikitzeko eta bilakatzen joateko, orduan, zer da etorkizuneko talentua kotekentzat? Bueno, galdera horrek zentzu osoa du momentu honetan. Badaudelako hainbat kontu talentuaren inguruan gizakiekin zerikusia duten ez dutenak. Badira makina batzuk gainditu ere egiten gaituztenak, hainbat lanetan, hainbat zereginetan, eta horregatik nik uste dut momentu egokia dela pentsatzeko zerk bereizten gaituen makinetatik, zerk egiten gaituen makinak baino hobeto, eta talentua erakartzeko estrategiak horretara bidera behar ditu, sormena, empatia, improvisatzeko gaitasuna, lantaldean lan egiteko gaitasuna, adibidez. Honek noski ez du esan nahi, ez duela gure bura prestatu behar, beste trebetasun batzuetan, trebetasun dinamikoago batzuetan, baina etorkizunean diferentzia zer ekarriko du, makinak egin ezin dituen gauzak, bai? Jorge Barreroren esaldi bat arbekatuko dut, aprobetxatu dezagun lan merkatuaren arroseteoa, utsen kontrako moduan hasteko, hau zuk esan zenuen. Bai, nik uste dut gure kultura berrabiarazi beharko genukela, gure gizartea berrabiarazi. Pandemiaren ondorioz, gauzak beste modu batzuetara egiteko, aprobetxatu behar dugu eta lan merkatuaren kasuan, bai, hala da, inoiz baino gehiago ikusi da, non zeuden gure puntu ahulak hizkuntzatik hasita, alegia, korrika eta presaka, heziketa sistemak lan egiten hasi behar izan du, modu digitalean, eta orduantxe ikusi dugu, hainbat eta hainbat zailtasun zeudela, familiekin hasita, irakasleekin jarraituz eta ikasleekin ere bai, edo gure heziketa sistemak ez zeudela prestatuta, eta honek eragina edukiko du, arrakala bat irekiko du, segurazki. Eta aztertzen ari gara, Kotek Fundazioan, hain zuzen ere. Eta arrakala hori hirukoitza da, badirelako arazoak teknologiarako sarbidearekin, badira arazoak teknologia erabiltzeko etxeetan, eta badira arazoak ere bai,
teknologiak hezkuntzarekin duen harremanaren inguruan, badirelako gauza asko ezin direnak etxera eraman. Eskolako patioa, jantokia, gauza gertatzen ziren horietan ere, eta hori ezin da etxera eraman. Aurrez aurrekoa, bai kasa batzuetan hori ezin bestekoa da, ezin da baztertu. Bai, dimentsio fisiko hori denok daukagu, izaki guztiok daukagu, nutriziotik abiatuta, kontu hori pixka bat barkabean bezala pasatu da, etxeratze garaian, gero bai aipatzen hasi zen gehiago, alegia gure herrialdean ume askok ezin dute etxean jaso, beharko luketen dieta egokia, eskoletan jasotzen dutena bezalakoa, eta hori, bueno, pixke bat eziketa formaletik aparte dagoen zerbait da, baina oso garrantzitsua umentzat, edo berdin gertatzen da, sozializazioarekin, jolasarekin, edo eziketak dituen beste zenbait dimentsiorekin. Bai, hor bat dago galdera interesgarri bat ez dakit kotekek zer uste duen honi buruz, alegia, pandemiak lortu du teknologiaren erabilera aldatzea nolabait, edo garrantzi gehiegi eman zaio teknologiari, edo beste galdera informal bat. Aztu aldugu gehiagizko erabilera, B aldea ditzen dena, zuk esan duzuna ez, arrakala digitalak, baztertuta geratu daitezken gizarte taldeak, edo sektoreak, edo elikadura, eta alora hau guztiak garrantzitsuak baitira ez. Bueno, guk ez genuke nahi horiek aztuta ustea, eta horregatik lanean ari gara, puntu hauetan, eta izan ere guk teknologia defenditzen dugu, baina baita ere atentzioa deitzen dugu, mugei buruz, eta eukiditzakeen eragin negatiboi buruz. Jakina digitalizaziorik gabe, beste erabateko pandemia bat izango genuen, askoz ere gogorragoa, segurazki oraindik egongo ginateke pandemiaren erdian, ez pagenu, adibidez, teologia biomediko bat, txertoak oso denbora gutxian garatzeko gai, horregatik, kontuan izan behar dugu, gure mundu honetan digitalizazioa pixka bat, beste teknologiak nolabait itzaltzen bezala ari zerela da, behar da, gure bizitza bakarrik zela, iaia bideo jolas bat bezala, baina azkenek, saguxar baten birusa izan da, dimentsio fisiko hau berreskuratzera eraman gaituena. Bai, zalantzarik ez. Beste galdera bat ere, eta jende askok egiten duena. Ez dakit teknologiarako sarbidea duten umeen gurasoen arazo ote den, baina, bueno, teknologia horrek printzipioz konektatu egin beharko gintuzke, baina berra da oztopoak eta esiak ez ote ditu sortzen, ez ote gaitu gizartetik apartatzen. Begira, teknologia guztiak dauka implizituki alako arrisku bat abusuarekin, gehiagizko erabilerarekin, eta teknologia horok badu desberdintasun arrisku bat ere, izan ere, teknologia aldi berean eta espontaneoki zabaltzen da leku orotan, eta horrek esan nahi du, bueno, alako denbora tarte batean behintzat, eta segurazki leku askotan, irisbiderako zailtasunak desberdintasuna dakarrela gizartean, horregatik lan egin behar da, teknologiako sarbide buruzko politiketan, eta noski hori, mezu hori, koteken oso garbi daukago. Guk analogia bat egiten dugu, digitalizazio eta urbanizazioaren artean. Batez ere Espainian, bueno, urbanismo basati baten desastrea ezagutu dugu, eta antzeko zerbait gerta zitekeen digitalizazioarekin baldin eta ez badugu aurretiaz gogoeta bat egiten jakiteko ze espazio diren erabilera publikorakoak, zeintzuk pribaturakoak, edo ze espazioak izan beharko lukete erreserba natural moduko zerbait. Urbanismoarekin, hirigintzarekin egin behar genuena, egin beharko genuke orain digitalizazioarekin.
Hau da, gauza guztiak digital egiteagatik ez dugu dena ondo hobeto egingo badira gure bizitzan hainbat espazio aparte geratu beharko liratekenak analogikoan. Aipatu duzu teknologiarako sarbidea ez dela berdina sektore guztientzat. Eta badago koteken txosten batean zen ere frogatzen duena ez dagoela alderik Espainiako emakume eta gizonen trebetasun digitalen artean. Baina bai onartzen zuen trebetasun horiek baduela zerikusia hezkuntzarako sarbidearekin. Alegia trebetasun batzuk ez izateak esan nahi du eskubide batzuk ez dauzkazula. Oraindik horrela gabiltza? Bai, oraindik horrela gabiltza eta gainera gero eta okerrago esango nuke. Hain zuzen ere, digitalizazioa sartzen ari da gure bizitzako hainbat esparrutan, lehenago etzegoen lekuetan, adibidez administrazio publikoarekiko harremanean, eta momentu honetan jendeak ez baldin badaki oinarrizko moduan behintzat, gaitasun digitalak ez baldin baduzka, berbada ez duzu jasoko gizarte laguntza bat. Zergatik, administrazioarekin dauden harreman kanal fisikoak itxi egin direlako pandemia bitartean. Eta administrazio batzuetan badirudi gainera ez dituztela berreskuratu nahi. Eta oso larria litzateke, batez ere adineko personentzat edo persona zaurgarrientzat. Beste elkarrizketa baten irakurri nizun, teknologiaren hobekuntzak implementatzea dela erronka, baina gizakiaren esentzia galdu gabe. Izlari askok esaten digute hori bera, beste erronka zail bat, ez? Hau da, ez ahaztea gizakiaren esentzia, zuk aipatu duzuna. Bai, hala da, eta gogoeta hori nik, gure bizitzako esparru guztietara zabaltzen dut. Itxialdiak ekarri digun esperimentu zabal honetara itzuliz, barkatu esperimentu hitza, eta oso modu edukatua da, pandemia definitzeko. Bueno, digitalizazioaren ikuspegitik esperimentu bat izan da, hain zuzen ere. Esperimentua osorik izanteko, euki bartzuen alako kontrol bat noski, eta ez da horrela izan, noski, baina bai izan da alako programa piloto bat, hainbat esparrutarako digitalizazioaren barruan, eta denok segurazki jasan ditugu egoera batzuk, edo izagutu ditugu egoera batzuk, baina olako arazorik gabe ahaztu beharko genituzkenak. Adibidez, urtebetetze bat ospatu nahi izatea Zoom bidez, ez zen aukelako beste horremediorik, baina horrek ez du ezertarako ere alde batera guztean, personen arteko elkarrera gina, edo negozioetan, tentazioa egoten da batzuetan, digitalizatzeko, benetan digitalizatu beharrekoak ez diren gauzak. Hau da, zure auzoko tabernara joatea kafe bat hartzera joateko, hori ezin duzu etxera eraman. Esperintza hori ezin duzu eraman etxera, edo email batean, edo beste zerbitzu batean. Bide batez, elkarrezketaren hasieran, esan dut, zure ustez nola eragin dio pandemiak teknologiaren eta gizakiaren arteko harremanari? Oraindik goiz da izan dituen eragin guztiak aztertzeko egia da, alor honetako ikertzaileek esaten dutela, urtebetean aurrera egin dugula, 5 urtetan espero zena. Baina aurrera joateko modu hain bizkor, hain prezipitatu horrek, nik uste dut ez duela, edo ez dela egokiena, eta behar bada, gelditu beharko genuke, pausatu beharko genuke eta ikusi nolako ondorioak ekarri dituzten aldaketa hauek denek. Orduan ze garaitan gaude orain, izan ere zenbait lekutan irakurri dizut, ez dakit berrantolaketa da, berreskurapena, nola definituko zenuke oraingo garaia? Bueno, hemen badago erdelaren trampa bat.
Wittgensteinek esaten zuen, gure hizkeraren mugak direla gure munduaren mugak, ez? Eta gertatzen da, Espainian berreraikuntzari buruz hitz egin dela, eta beste leku batzuetan berrabiatzea hitz egin da, eta behar da, hori trampa txiki bat da, gure burmuinak egiten duguna, Espainian eraikuntza dena izan delako. Nik uste dut ez dela zer eraiki behar. Berez azpiegiturak berdin daudelako, utze genetan bezala, errakuntza litzateke orain Europako funtsak erabiltzea, bakarrik azpiegituratan inbertitzeko edo aktibo fisikotan inbertitzeko, noiz eta ere benetan lurralde batek edo lehiaketzeko daukan gaitasun aldatuko dena izango dira aktibo intangibleak deitzen direnak, talentua eta berrikuntza. Horretan, inbertitu gabe, ezin da posto hondirik egin azpiegituratan, edo ez dute zentzuri batari izango. Norbaitek esan zuen, ordenagailu batek ezpalin badu norbaitatzean erabiltzeko, bakarrik idazteko makina garesti bat dela. Eta hori beste hainbat esparrutara zabaldu daiteke. Zuk ere esan duzu ez, teknologia berez ez dela zer. Beraz, giza faktoreak izugarrizko garrantzia du. Berrikuntza ere berdin ez, berrikuntzan berdin gertatzen da. Bai, berez innovazioa edo berrikuntza da gizaki bihurtzen gaituena. Beste izakirik ez dago berrikuntza egiten duenik. Badira animaliak nolabait komunikatu gaitezkenak, badira animaliak sentimenduak ezagutu ditzaketenak, eta badira animaliak erremintak egiten dituztenak, eta beren kumei erabiltzen ere irakasten dietenak. Baina aldiz, tresna bat ezagutzen oinarritu eta hobetzeko gaitasun hori, evoluzionatzeko gaitasun hori gizakiona besterik ez da, edo homo generoarena, egon direlako beste espezio berritzaile batzuk, gure historian zehar. Kotek fundazioaren kasuan, hau da, etorkizunera itzultzea, zer litzateke, zer da zuentzat, etorkizunera itzultzea? Nire ustez, etorkizunera itzultzea, gogoratu, pelikula zoragarri bat dela, eta jardunaldi hauen leloa oso polita da, baina behar bada utopiara itzuli beharko genuke, hau da, pentsatzera badirela alternatibak, badirela bestelako bideak, eta etorkizuna gure erabakiaren menpe egongo dela, ez dauelako inon idatzita. Nik uste dut, galdu dela utopiaren zentzu hori, eta batez ere, galdu dela alternatiba desberdinen artean hautatzeko aukera horia. Hau da, ez dago etorkizun bakar bat, eta orain berra da pentsatu beharko nuke zein den nahi dugun etorkizuna. Eta identifikatuta baldin baduzkazu, non egongo dira aukera horiek entzuten gaituzten gazteentzat. Adibidez lan esparruan. 13 urteko alaba daukat, eta 14 hilabeteko ume txiki bat, eta segurazki gauza desberdinak gomendatu beharko dizkiet bere garaian. Nik uste dut gaztek intuizioa handia dutela munduari buruz, eta munduaren funtzionamenduari buruz, eta desberdina dela gurekin konparatuta. Eta guri entzuteaz gain, beren buruei ere entzun beharko diete, gaitasuna eduki behar dute, errealitatean beraien modura interpretatzeko eta berri interpretatzeko. Marx kasu egin balie bere gurasoei, ez naiz sartuko esaten ideia una edo txarra zen, Mark Zuckerberg barkatu. Gurasoi kaso egin izan balie, etzen izango garragun zena, beraz, gazteak batzuetan asko zero beto prestatuta daude gurasoak baino.
lehenago erantzun didazu galdera egin gabe, baina, bueno, dena da digitalizagarria, denak evoluzionatu behar du teknologikoki, ala ez? Bueno, hasi naiz berrikuntzari buruz koteken daukagun definizioa, eta definizio hori ematen dugun bakoitzen beti ere gogoeta batzuk egiten ditugu, beste fenomeno batzuei buruz. Berrikuntzaren antzekoak direlako edo bat dituztelako ezaugarri antzekoak, baina ez dira berrikuntzak. Adibidez, batzuetan aldaketa dago ezagutzan oinarrituta, baina balio ematen ez duena. Guko horri bueno, burutapenak deitzen diegu, bai? Espantaneak sortzen dira, eta zoriz gertatzen diren deskubrimenduak edo aurkikuntzak, eta batzutan badago ezagutza eta balioa aldaketarik gabe, estrakzioetan gertatzen da, Euskal Herrian badituzue tradizio zoragarri batzuk, ez dutenak zertan aldatu, adibidez, aizkolari batek, motozarra batekin, bai, azkarrago joan horitzoteke, baina ez du inolako zentzurik, ez? Jakina, badira gauza asko ez dutenak zertan aldatu. Eta tradizioetatik hain zuzen ere, leku desberdinetara eraman da, horietatik ere gauza asko ikasi ditzakegu. Eta berrikuntza sortu, ezagutza tradizionala behatuz bakarrik. Ez dute spoilerrek egin nahi, baina joan den astean 14an, oker ezpanago, aztertu zenuten koteken ikerlan bat, honekin zer ikusia duena. Nolako orain eguten inguru virtualek lan baldintzen negoziazioan? Esai guzu zentzuk diren zuen ondorioak edo konklusioak? Bai, partekatu ditzaket eta espero izatekoak baldin baziren ere garrantzitsuak dira. Aztertzen ari gara nolako mugak dituen telelanak adibidez. Ikusi dugu lan asko etxetik egin daitezkela, baina horrek ez du esan nahi mugarik ez dagoenik. Eta dementzio konkretu batean badauzkagu evidentzia zientifikoak horri buruz, negoziazioan. Esperimentu bat egin dugu, ikusteko nolako akordioen kalitatea eta zenbat akordio lortzen diren aurrez aurre egiten direnean eta pantailaren bitartez egiten direnean. Eta susmatzen genuen bezala, hasieratik susmatzen genuen bezala, urrutiko harremanak kalte egiten dio negoziazio aukerari. Akordio gutxiago eta kalitate txarragokoak lortzen dira. Batez ere gizonek bakarri parte hartzen dutena negoziazioan, emakumeek parte hartzen dutenean, ez berbadain modu gogorrean, ez da horrela gertatzen, badira hipotesi batzuk, badirelako sesgo sozial, sesgo psikologiko batzuk, modu desberdinen eragiten dutenak. Bueno, oso interesgarriak dira konklusio horiek, eta segurazki, irisgarri izango dira ikusi ahal izateko egin duzuen esperimentu hori. Berrikuntzaz hasi gara eta bukatzeko, denbora guztian egon gara berrikuntzari buruz, baina bukatzeko gutxi gora bera norabide berean jarraituko dugu. Erakunde politikoetarako berrikuntza unitateak, Finlandian bamen daukate, mentoreak, Saltbox, Living Lux, fundazioak aipatzen dituen termino hauek familiarizatu behar gara horiekin, etorkizunera begira. Termino hauek oso osagai teknikoa dute, erreminta batzuk dira azken batean, sektore publikoari eskaintzen dizkigunak bere berrikuntza gaitasuna hobetzeko. Espainieraz, erderaz, askotan terminoak luzeagoak egiten ditugu, baina sandbox bat azken batean area kutxa bat besterik ez da, parketan daudenak bezalako bat, eta hain zuzen ere hori da.
aukera izatea, esperientziak probatzeko inguru kontrolatu batean. Hori da sandbox bat, living labs da, laborategi bizi bat, eta hori zer da azken batean, tresna bat berrikuntzerako, azken erabiltzailearekin kolaborazioan egiten dena, edozein zerbitzutan. Adibidez, Living Lab bat izan daiteke nagusientzako erabilgarriak diren teknologiak, izan liteke adinekoentzako egoitza batean, eskatzen diezu egoiliarrei ikusteko nola erraztu teknologiaren erabilera. Termino hauen atzen beti dago erraz azaldu daiteken zerbait. Bero da ingelesez laborragoa dalako eta horregatik erabiltzen dugu, bero da gehiegi erabiltzen dugu. Baina lata guztiz ere, erreminta berritzaileak dira, administrazio publikoen esku egon daitezkenak eta lagungarri gerta daitezkenak eta hobetu dezaketenak gure bizi kalitatea. Ipini duzun adibidez, bai? Bukatzeko zure tweet bat ekarri nahi dut. Hauxe dio. Europak 240 eskualde ditu eta Espainiako 2 besterik ez daude 100 berritzaileen artean. Bat ere ez, 90 artean. Finlandiako eta Britainiako handiko eskualderik ez atzeratunak gure liderrak enditzen ditu. European Innovation Scoreboarden azterlana da. Asko geritzen zaigu, ez? Berrikuntza mailan egiteko Espainian. Bai, asko daukagu egiteko, baina, tira, esan beharra daukat, berrikuntzan, badirela aspektu batzuk, Espainiako ekonomian edo zerbitzuetan, oinarritutako ekonomietan, hain ondo neurtuta ez daudenak nazioarten mailan. Pentsatu behar da, berrikuntzari buruzko azterlan gehienak ekonomia industrialetan sortuak direla. Segurazki, metrika egokiak dira. Beraien realitatea neurtzeko, berbada 80ko hamarkadoko euskal gizartea. Baina ez berbada gaur egun Euskal Herria dena zer den erabakitzeko, edo Espainian industria hori egon ez den lekuak neurtzeko. Metrikak diren bezalakoak dira, baina ezin dugu dena neurtu egiten dugun guztia. Azkenengo galdera bat, ikerketa hori ikusita, Madril eta Euskal Herria ez dira hain gaizki ateratzen, ez da ere. Bukatzeko, Jorge. Wikin hau bezalako ekinbideak, etorkizunerako itzuli, pertsonaren eta teknologiaren arteko oreka, hori diren guztia dela eta kotekek zer nolako aholkuak emango zenizkiukete, edo zer erreminta gomendatuko zenizkiukete, zer gehiago egin liteke, hain zuzen ere, berrikuntza ekartzeko eta zabaltzeko, hiritar guztientzat. Nire esperientzian oinarrituta hobekien funtzionatzen duena da, pertsonak elkartzea hori ez da posible izan 2 urte hauetan. Aurten oraindik kontu zibili beharko dugu, baina datorren urtean nik benetan gomendatzen du berrikuntzaren astea festa masibo bat izatea alik eta gehien, jendea unkitzea, egotea elkarrekin, disfrutatzea, gozatzea elkarrekin, elkar beserkatzeko aukera izatea eta emozioiek erabiltzea, nik uste hori beharrezkoa dela. Ez da zaila, eta nik uste hori dela denok desio duguna. Lehendabiziko esperientzia da zuretzat, Wikin hau, egon zara lehenago? Ez, lehendabiziko aldia da, eta aukera zoragarria gainera Donostiara itzultzeko 3 urte eta gero, eta oso zirraragarria da, nik lagun asko dauzkabe dalako bertan. Jorge, Kotek Fundazioko zuzendari nagusia, eskerrik asko zure hitzengatik, Wikin TV honetan, eta jarraituko dugu Koteken Fundazioaren eta sustapen gizartearen espiritua. Divulgatzea, partekatzea, gogoetatzea, hori guztia zurekin. Eskerrik asko benetan. Eskerrik asko zuei.
Hortxe geneukan Jorge Barrero jauna, berarekin hitz egin dugu teknologia ze garrantzia duen aurtengo gizartean. Oraindik ere ekimen gehiago izango ditugu hurrengo egunetan eta hainbeste gaiei buruz hemen Wikin TVn gure Wikin. Beste bat arte, aio!